Kirol elkartea gara, Donezteben sortu zena. Kirol motanitz lantzen ditugu, da dantza talde derrena. Kirol izan gara gu, laguntza emateko prest. Momentu hauetan behar duenari, nahi diogu eman babes. Ez negar egin, gu elkarrekin. Ez negar egin, gu elkarrekin. Talde bezala lan egin beharko, normaltasunaren bila. Ta bizi duen amets gaiztoa, lehen bukada dila. Normaltasuna iritsiko da, baita kirola eta dantza. Da jendeak ez dezala galdu,